Garisumen denpora berezia izetezan, hori izan, noten ez musikarik, ez esan egoten, da batz egin zezan, bakotxa beren usunetan, da gero, urten barik, handitzu gintzen erromerizek esan egoten musika konturik eta ez izetezan algo sagrado, ez dakit. Da gero esan Elizako denpora. Gero Garisuman beste kontu garrantzitsu beti izaten zen vigilia, ez da? Bai, vigilia iaiuno, badago eguna. Ba, zelan izaten zen hori? No sekin berri izaten zen? Ba, vigilia izaten zen bariko guztizetan, vigilia. Hori esan, vigilia da, okelaik esan jaten. Horregunetan, okela gauzarik esan jaten. Eta, zera, badago eguna, eguneko tesien. Eutzen egunien egiten zan bat, badago eguna, izaten zan badago vigilia, eutzen egun hor Garisuma zikeran. Eta gero bariku santuz be bai, badago egun izaten zan. Eta badago zer esan gure da? Ba, goizien armuso barik, berdir hartien, esan jaten komienduna baten, egunien baten jaten zan. Orduan eguerdiko zera, bai. Da gero gabien igual sosotxo, ez dakit. Igual frutaik orduen etxien bauen, zer orduen erosi izan etxen da. Baina esan agoten, esan faririk. Gero goten ziren bula batzuk bai. Hori. Eta zer ziren horre bulak? Horre bula ziren, bari, Eliziek eukita bezan, da espainik zemadiru izetezan. Eta eroste zendu zen etxeko entzako bana. Da izetezan como pase a esas cosas, como pase, como una gratificación. Egun ematen esposo egiten vigilia, eroso zerbe, como si sería el perdón de... Bai, hori bulda hori erosi eskeronez, hori ordaindu egin berri izaten zan, ez da? Bai, ez da izemat izaten zan, baina oinen ez gogorotzen ni diru kupurua, baina ordaindu egiten zan, bai. Eta hori zer izaten zan, persona bakotzeko bat? Persona bakotzeko bat. Familiako ez, persona bakotzeko, bai, persona bakotzeko.